Kaixo, Ekaitz naiz, Larramendi ikastolako gurasoa, bi seme-alaba dekot ikastolan, eta hemen daramagu ja 7 urte. Gu argi geneukan, nahi genuela gure seme-alaba euskara eta euskal kultura bermatzen zuen hezkuntza zentro batean egotea. Behin jakinda, ikastola batean nahi genuela gure seme-alaben garapena izatea, Larramendi ikastola hainbat gauzengatik aukeratu genuen. Alde batetik hezkuntza proiektuagatik aukeratu genuen, zeren gure seme-alaben irtera profilari garrantzi handia ematen diolako. Guretzat garrantzitsua zen Larramendi ikastola kooperatiba izatea, zeren horrean gure seme-alaben garapenerako hartzen diren erabakietan gure iritzia kontutan hartzen da. Horretaz gain, Larramendi ikastolako eremu zabalak eta instalazioak aproposak dira beraien eguneroko garapenerako, are gehiago COVID egoera honetan. Harremana bikaina da. Lasaitasun osoz susten ditugu hemen umeak, ziren guretzako da familiako beste kide batekin ustea moduan. Larramendi ikastola antolatzen dituen ekintzetan parte hartzen dugu, adibidez auzolanetan aktiboki egoten gara, ahal dugun guztian laguntzen.